Hiru zauritu Bilboko portuko harresia zeharkatu ezin zutelako. Andramari itsasontzia berriro bueltan Euskal Herrian Espainiako gobernuaren trabak direlata. Migarobidean dauden migratzaileak. Harrera sistematik kanpo geratu diren beste 100 migratzaile lagundu bako gazteak esate baterako. Horri egin behar diogu aurre eta horri gaur egun eman behar diogu aurre modu koordinatuan, modu bateratuan, modu integralean harrera herri bezala eman egin behar diogu aurre. Gaur egun ostera ez da horrela, deskoordinazioa dago eta migratzaileen harrera ez da modu integralean egiten eta gainera ez daukagu kompetentziarik herri bezala jokatzeko. Horregaitik uste dugu euskal erakundeetatik migratzaileen harrera egiteko estrategia integrala behar dugula eta gu horretarako prest gaude.